betian gustatu zait, poesia idaztea, nerabezaroan edo hasiko nintzen, eta hala ere tardatu dut ezta, liburua ateratzen, berez profesioz zientzialaria naiz, eta orduan hau egin dut oso boladaka, poesia idaztearena. Eta idazle eskolan egon nintzen duela urte batzuk, eta hango akuiluarekin edo poema mordoxka bat edo idatzen dituenean, animatu nintzen idazle eskolak antolatzen duen Karmele Igartua bekara aurkeztera, eta beka hori jaso nuen, eta hortik liburua atera dut. Ez dira poema solteak, badago ari bat, nolabait kontatzen du aurra zela aita galdu zuen ume bat ama bihurtzen deneko bidaia edo. Orduan 3 ataletan banatuta dago, lehenengo atalean haurtzaroko oroitzapenak agertzen dira, aitaren heriotza horrek zipristindutakoak. Gero, bigarren atalean, ama hori, haurdun geratzen den boladako poemak agertzen dira, eta azkenekoan, 3. Erditzen denetik ondorengo poemak. Eta, liburu osoa zeharkatzen duen gai nagusia do galera da. Agertzen dira hainbat galera, aitaren heriotza da horietako bat, baina baita ere amatasunari lotutako galera batzuk daude. Liburuko lehenengo poema idatzita dagoela argazki zar bati. Orduan kontatzen du, deskribatzen du argazki zar bat, momentu oso tragiko baten aurretik ateratakoa. Aipatu detenez, aitaren heriotza hori gertatu baino pixka bat lehenagoko argazki bada, eta irudi nahiko potentea da. Orduan, hori da liburua irikitzen duen lehen poema. Modu hontara, egia da, txikitatik etorri izan naizela azokara, eta nahiko gaztetxotan egoten nintzela estanetan liburua saltzen, orduan ez da lehen aldia estanaren atzean, baina nire liburu batekin atorren lehen aldia.